Sendatzen ikadozera. Hango
eta bere honetatik ateratzeko zerua urratzen utzi zuen. Eta espiritua oso irudian berean izan. Eta zeruko mintzoa berean izan zen. Zuzera, nire zurea, nire maitea, zudan nire etxeria. Honak esan, beraz, nor zen Jesus. Hori da galdera hori, nor Jesus. Nire nire misterioekin hori dela, eta nor da Jesus. Gaurko ataio nor da Jesus. Zera egin dute Marcos Evangelia. Escribatuz, hitz utzitan, gertakez, historikoa da, Jesus poco egiten batekin. Eta, hoxe, elkarketa esaten du, zondo, gaia. Zerua urratzen ikusi zuen. Eta espiritua oso irudian bere zaizten. Zerako mintzo batek horrela esaten zuen. Zuzera, nire zurea, nire maitea, zudan nire etxeria. Zerua urraketa dara zen. Askok eta askok. Beti ikusten dute zerua lanituta. Dago, ezer, zerutik etorkikorik. Lanituta. Naiz eta egia esan gainean beti guztiak dago da. Beste batzuk, zerua urraturik, ikusten dugu, Jesus engarat. Urratu ditzen zerua, jendetzen ditzen. Urratu, Pedro, zain egaren egin, jainkoa berekin baizien. Espiritu. Ataio gaur begiratu egun porque azken honetan Ezkoitiko herriaren zazpiren urtekoa ospatu den karta puerta horrela herri izaneko legea Azkoitik bazen. Zazpiren urtean karta horrela ospatu dugu. Eta horrenik egun honetan pentsatu dut. Buruari izan Ezkoitiko herria gehiengo bataiatuen herria da. Gehiengoa bataiatu da. Beste bat izango ditzake izatea bataiatu guztiek kristaua dira. Horretzen ez da izan. Ez. Bataioa tradizioz hartu dugu, familiak eman zaigu, gero dago beste ibili bat, ez eta prozesu da norbera egin norbera hartu egin bataioa, zer egin. Hori patrizioak dago egitura, altzara, jantzia, zure ereduari azkuitik derri kristaua dela. Egia esan dutela, abondu egiaz, ez daude derri kristaua. Herrietan kristaua daude, batzuk. Ez? Ez da? Bueno, zankata dago, zuztien urtenu bat, ospatzara egin azkuitiko historia kristautasuna. Duelako berezia. Eta zazpien urte gure osatzean, nire buruari izaten azko urte dugu kristau zerera suposatu duena gure historia. Ez bakarrik izkitik da. Euskal kontekstua. Gehiengo bataiatu da. Ezkoitiko historia,
sakontzeko. Ez bakarrik esan dugu, ospakizun zaratatxoak egiteko, zabezin sakontzeko berberatzen duen, benetan egoziken erroak, eta birtute asko. Historietan. Kristau historiaren herrian bihurtzen erruak zaratean osu. Eta gauza hor asko ere non ezin daiteke ez dirudiketan. Diferentzio bezala hortarako sakontzeko zer portatu den Kristau herri historian zer portatu den. Pensare davanti. Quando lo iniziate, caramba, che faccio questa? Questo periodo che state davanti, se ha portato guardando le dire, Cristo in carta, Dio si andava, e a servizio, un servizio, Evangelo del Terreno, e a giornalismo, fedele spazio,
Maria
Giuliana Ragnarà, Rufina Ragnarà, anche la Ragnarà, Leonia Ragnarà, Luis Soares Ragnarà, Ernest, Valita Ragnarà, con la lezione di domenica sulla soluzione di Messina, l'età, sulle carriere di Agustina, sulle oratorie della dell'organizzazione, visto e sentire. Allora metta la buona di educazione, arvezza su due essere decenti, anche su due che si deve l'appetito, affettuare la famiglia, lo lasciare, apostolo e chiamare Dio, per santo spirito divino, si vuole ricevere sempre invece subito sulle sedere di Cristo.
Silenzio,